Koliseoa ez da postaletako argazki bat. Horma hauek odola, oihuak eta milaka bizipen gordetzen dituzte. Gaur, Flavio Anfiteatroaren atetik sartuko gara. Erromatarren ikuskizun makina erraldoia. Zer zen benetan eta zergatik txuritzen gaitu oraindik? Munera edo gladiadoreen borrokak ziren ospetsuak. Hemen gizonek heriotzari aurrez aurre begiratzen zioten. Gladiadoreek jendea zutik jartzen zuten beren trebetasunarekin. Borroka aurretik lurpeko galerietan itxaroten zuten. Arnastunak doitu, arnasa sakon hartu, eta ante handiak irikitzen zirenean, milaka oihuren artean agertzen ziren ondarera. Borrokan zehar gladiadorek etxaiari azken kolpea eman aurretik momentu handiena iristen zen. Enperadorearen gana begiratzea. Bizitza edo heriotza. Hatz bat gorantz, errukia. Hatz bat beherantz, amaiera. Erabaki horrek milaka pertsonaren arnasa eten egiten zuen. Beste une batzuetan, basapiztiak elkarrekin borrokan ikusten ziren. Lehoiak, tigreak, hartza. Erromarentzat, exotismoa eta basakeria ziren atrakzio nagusia. Eta, jakina, gladiadoreak iztien aurka. Hautzen, ikusleek gehien espero zutena. Gizakia naturaren indarraren aurka, bizitza edo heriotza tartean. Hondarazpian, hipogeo izeneko labirinto erraldoian, animaliek zain jarraitzen zuten. Jaula ilunetan, izurri eta asarri. Erromatarrek ingenieritza izugarrian erabili zuten. Oleak, kontrapisoen sistema, eta horrela bat-batean gaiola bat lurretik igo eta animalia bat agertzen zen publikoaren aurrean. Momentua sekulakoa zen. Tentsioa, oihuak eta borroka hastea. Ezinezkoa zirudien arren, batzuetan Koliseoa urez betetzen zuten, eta itsas borroka txikiak antolatzen zituen. Benetako ontziekin, benetako gudariekin, benetako heriotzarekin. Naumakia izena zuten. Gladiadorek askatasuna lortu zezaketen. Rudis izeneko egurrezko ezpata bat enperadorearen gandik jasoz. Aurreztutakoarekin askatasuna erosiz edo nagusiak horrela merezizuela erabakita. Koliseoa ez da harripila bat. Gizateriaren historiako eszenatoki epiko eta basatiena da. Eta bere hormetan, oraindik entzun daiteke gladiadoren azken oihua. Baina orain zuk badakizu zer gertatzen zen benetan lur honetan.